faire pâlir tous les marquis de Sade, à faire rougir les putains de la rade. Itzalak eta argia, nork zerk distiratzen du gehien. Beñola, errotak eman zion Errenteriako Fanderia auzo honi izaera eta argia. Iragan industrialaren argiantza bilakatuta dagoena. Denborari ihes egingo balio bezala. Arrate Gaina idazle oreretarraren itzalen tistira deritzon ipuin liburuko pertsonaiek bezala. Arrate iluntasun puntu bat, itzalak egongo dira ipuin hauetan, baina itzale egoteko argi egon behar da. Iluntasun egoteko argi egon behar da. Jakina. Izenburu hori jarri nuen hain zuzen ere, nahi nuelako bikoiztasun hori mantentzea ipuin guztietan zehar, ezta? Itzaletatik batzuetan nola beste batzu okalditugu edo aldute atera argia edo alderantziz. Izan daiteke hori bikoiztasun bat, ematen dana liburu osoan, ipuin guztietan. Batzuetan burura etorri zait, pentsa, txikitan nola esaten genuen ia lurrikara bat gertatzen den eskoleraz juteko, horrelako kontraste pixkat muturreko batzuk ematen dira ipuinetan. Arrate asko idatzitako aurretik, aur, gazte, literatura, gidoigintza bebai, orain ipuinekin zatoz. Aldez aurretik beste helduentzako beste ipuin liburu bat ere bai atera nuen, prozesua pixkat antzekoa izan zen bebai, eta antzerkia ere bai egin nuen helduentzat. Nik uste dut, gehiago idatzi dudala helduentzat, naiz eta gehiago publikatu umeentzat. Gazteentzat, bereziki. Gazteen mundua biziki interesatzen zait, umeena igual baino gehiago momentu honetan, ez dakit hortik joko dudan edo, baino esango nuke hori, umeentzat eta gazteentzat asko publikatu dudala, baino idatzi, bezain beste helduontzat. Sari asko bai, zure ibilbideen zier jasota, laguntzen dute? Sariek aurrera jarraitzeko? Niri laguntza eman didate. Sariek, suposatu dute, niretza behintzat, saritzen dutela obra. Zuk egin duzun zure ahalegin handiarekin lana. Ez du inportik nor zaren, ezaguna zaren, edo emakumea edo mutila zaren berdin du. Eta orduan, hor saritzen dana da benetan zure lana. Eta niretzat hori oso importantia da. Liburuari buruz berbetan, seguru asko gozatuko dugula, irakurtzen bebai gozatu dugu. Nor dator, prozesuan eta sortze prozesuan lagun eduki duzun baten bat? Etorri behar zuen neskak Uxue, Raskin, eta berari esker sortu da liburua, antolamenduan ere berak paper oso importantea izan du. Eta, ipuinen aukeraketan eta behin ikusita zein zan ideia nagusia edo hildoa, bera oso ondo kokatu zen eta berari esker sortu zen antologia. Kontu handiz darama Benildek gizon emakumeen logelara lisatu berri duen alkandora zuria, eta ohe gainean utzi du, inora begiratu gabe. Arrate itzaletan, argia. Aurkituko dugu, argiek ere izaten dute itzala? Egia esateko hori da ipuinen duten aria nolabait esateko. Ari luze bat eta zintzilikario batzuk hor ipuinak, baina aria hori da, argia eta iluna. Eta argiaren gandik ateratzen den iluntasuna bebai. Edo, zuk esaten zenuen moduan, alderantziz. Hori ipuinaren arabera. Nolabait konpentsazio mekanismo bat suertatzen da hor, eta askotan badakigu batzuentzat oso onuragarria dana, besteentzat kaltegarria izaten da. Eta, hildo hori hartuta, hautatu genituen ipuin hauek, eta hor junda antologia.
Naiz eta gero ipuin bakoitzak bere gaia eduki. Ipuinak oso ezberdinak dira, euren artien. Ipuinetako pertsonaiak ere oso ezberdinak izango dira, abia puntuak ezberdinak dira. Jolasa handia dago liburuan zehar, eta esaten zabiltzen agian, aria izango da estil hori, kontakizunak dakarren estil hori, baina oso ezberdinak izango diren 8 ipuin. Bai, ipuinak autonomoak dira, independenteak, oso desberdinak. Lotuak daude, edo hilbanatuak nolabait ari horrekin, baina bai, desberdinak dira, abiapuntuak ere oso bestelakoak dira, eta pertsonaiek ere ematen dute kutsu desberdina, ezta? Baina historia bakoitzak bai gordetzen du hori, gai baten inguruan izaten da, eta garapena ere berezkoa da. Nola sortzen da ipuin bat? Burura datorkidan lehenengo galdera, dinot kopiatze aldera ian eupen gaitasuna daukadan, zer behar da? Batzutan segurazki pertsonaia, edo zehozek piztuko dizu arreta, beste batzutan historia izango da, batzutan egoera izango da, batzutan amaiera izango da, edo hasiera zer behar da, edo denetarik apur bat? Bai, izan daiteke denetarik apur bat, baina nire kasuan behintzat, nik oso presente izaten ditut tramak. Niretzako oso interesgarria da tramen mundua. Tramak, azpitramak, eta hor igotzen dira pertsonaiak. Behin edo behin ere, eduki dut pertsonai bat hor buruan, eta honen inguruan egin behar dut zehozer, baina normalean alderantziz izaten da. Trama hartuta, horren gainean igotzen dira pertsonaiak. Baina sorrera edo lehengo ideia eta desberdina izaten da. Batzuetan, askotan nire kasuan behintzat izaten da eszena bat. Eszena bat etortzen zait, irudikatzen dut, eta esaten dut, klaro, nik pentsatzen dut eszena honetan hau eta bestea interesatzen zaidalako, eta orduan hasten naiz garatzen. Eta hor barruan kokatzen diren pertsonaiek, batzuetan muturreraino eraman da, ikusi behar da nola erreakzionatzen duten. Eta niretzat joko hori oso interesgarria da, oso divertigarria. Arruntak ez diren egoerak esango dugu, edo bai, pertsonaia oso arruntak izango dira, baina ze gauza gertatzen zaizkien, ze joku ez da, arrate, egan egingo dugulako, eta gauza askori buruz gogoeta egingo dugu, baina oso arruntetik, eta ez da bat arrunta, ipuinetan gertatzen dena. Hori da, egoerak hasiera batean ohikoak dira, baina iristen da puntu bat, non ja ezohikoak hasten dira izaten. Eta nik uste dut, guri ere bizitzan askotan horrelakoak gertatzen zaizkigun gauzak izaten direla, ezta? Abiatzen zera egoera erabat arrunta normal, eta gero, zirkustantzia batzuk horre gurutzatzen dira, eta hor, dantzan egin behar du pertsonaiak, ezta? Hori guztiarekin, ezta? Eta pertsonaiak ere guztiz ezagunak edo ohikoak izaten dira, baina momentu batean egiten dute horrela, eta esatu zu, ze gertatu zaio, ez, pertsonai honi, baina gero, pentsatzen duzu zure bizitzan, zure historioan eta esatu zu, esken niri ere hau gertatu zitzaidan duela, ez dakizen bat urte, hau gertatu zitzaidanean, ez da? En fin, bai. Gustatu zait, zaure berbak dira, errealitatea bihurritu. Bai. Gustatu zait hori. Gero, egia dalako, gauza errealak izan daitezkenak, baina irakurle moduan bebai, lehenengo ipuinetik ja, esaten zu, benetan izango da, pentsatzen ari naizena, eta ja lehenengo ipuinak pista ematen dizu, bigarrenien, ja beste jarrera batekin joateko bigarrenetik hirugarrenera, eta bar. Egoera batzuk bihurritzea asko gustatzen zait, interesatzen zait. Eta esaterako, lehenengo ipuina aipatu duzulako, emakumeekiko... Asko gustatu zait. Bai, liburua zelan hasten dan, ez da? Bai, kariño handia diot ipuin horriz, Marquez izena dauka, emakume bat izango da. Preso ohi baten kontakizuna izango da, bai. Gustatzen zait hainbat arrazoiengatik ipuin hori. Edo nolabait esateko eroso sentitu naiz ipuin horrekin. Alde batetik, zuk esan duzun bezala, presoi bati buruzkoa da, eta nolabait islatzen da
gure herrian behintzat bizi izan dugun gatazka, ez? Ja, adin bat daukagunok behintzat, ezagutzen dugu gutxi gora bera gatazka hori ze izan dan, horrela nahiko zuzenian bizi dugulako, eta, bueno, ez dijoa horretaz, badakit, baina zertzela da hori agertzea interesatzen zitzaidan. Baina horretaz aparte, berari gertatzen zaiona, ez da preso normal bat, egiten diotena ez da normala, eta orduan ez dauka norekin partekatu, ez da? Orduan, hori zure inguruko, inkluso zure inguruko realitatetik egotia ere, nietzat hori interesgarria, polita ez dakit, interesgarria da, ez? Pentsatzea, zer gertatu zait, nun dago, zer da hau, ez? Bizitza hau, ez da, harritzekoa da, egoera guztia. Nik liburu bat baino gehiago gomendatuko nuke, baino irakurri dudan azkenekoa, txalapartak argitaratutako Los Silenciados izan da, Claudio Favarena, Italiako kazetari bat, eta pixkat kontatzen du, kokatuta dago Argentinan, 1978an, Videlaren diktaduran, eta hango rugbi talde bateko gazteak nola garbitu zituzten kontatzen du, banan-banan, eta bizirik irauntzun gizon bakarra, jatorriz euskalduna, Raul Barandiaran elkarrizketatu zan berarekin, eta hortik sortu da liburu hau. Gomendatzen dut batez ere daukan laguntasunaren kontzeptuagatikan, baita memoriari egiten dion aitortza eta garrantzia, ikuspegi kritikoa izateko gertakizunen aurrean, bada momentu bat gazte talde horrek erabaki behar duela gelditzen dan aurre egiten gertatzen ari zaienai, edo handik alde egiten duten. Eta, agertu zuten balentria ez da gutxi, eta bizirik gelditu zan gizonak hori guztia kontatzen du. Eta ardura hortaz hitz egiten du ere, ez? Olakoa gertatzen direnean, ze garrantzitsua den norbaitek horrein kontakizuna egitea. Eta, gometatzen dut jende guztiari irakurri dezala, ze benetan oso interesgarria da. Esan duzu bai, liburuari dagokionez, sakrifizioa hitza. Aipatu duzu, liburuari buruz hitz egiten egon gara nien, pertsonaia guztiek izango dute zer. Hortik esan dugu lehenengo liburuan, kartzelero bat izango da emakume bat, beste emakume nagusi bat izango da, guztiok doble bat omen dugu, ezta? Umetxu bategaz beste ipuimaten protagonista, aite hiltzen zaion emakume hori, fikzioan sartuta bizi den beste emakume hori. Emakume horiek, alaba hori, azken ipuineko esate baterako, emakumeak sakrifizio hori bebai, badago joku, jolas esaten gabiltzen hori. Askotan egoten da, komentatu ditugun egoera horiek muturreraino eraman da, sortzen da sakrifizioa. Hau da, zuk zerbait sakrifikatzen duzu, kontziente edo inkontzienteki, beste pertsona horiek hobeto egoteko, edo beste pertsona hori, edo egoera oroa hobetzeko, eta orduan hor ematen da sakrifizio bat. Ipuin guztietan agertzen da hori. Batzuetan sakrifikatzen da objektu bat, bestetan animali bat, bestetan pertsonaren bat. Eta horrelako sakrifizioak guztietan daude. Ez da jun behar bila, nik sartu dut, nik nahi izan dudalako, baina liburua erraza alda irakurri hori ikusi gabe. Baina hor egon badago. Ipuin bakoitzak ere bere sekretua dauka, eta nik sartu dut nahitan, eta ipuin batzuetan oso azkar ikusten da, bestetan ez hainbeste. Aldatzen doazen egoerak ipuinetan, aurrera doazen ipuinak esan dugu, zer gertatuko da, aldatzen doazen pertsonaiak hausnartzen dugu bebai, gustatu zait bebai esaten dugunien, karo, geukara, baina gu ezberdina gara bizitzaren momentu ezberdinetan. Bai, klaro. Badauka liburuak horretatik. Bai. Egia esan, pertsonaiai tokatzen zaie edo egokitzen zaie momentu batean argi aldean egotea edo ilun aldean egotea. Batzuetan ilunerantz doa
pertsonairen bat, ez? Star Warsen bezala. Alde ilunera noa, ez? Baina edo nahi gabe, edo nahitan, baina nik uste dut bizitza olakoa da, ez? Eta argian egon den pertsonairen bat, niri igual simpatiko egiten zitzaidan pertsonai bat, esaterako ipuin batean eskatsa bat agertzen da, eta bueno, hasieran ni identifikatzen naiz berarekin, baina gero nik erakutsi nahi nuen ze gaizen segulako astakeriak egiteko ere bai. Orduan, bere helburua lortzeko. Orduan, hori erakutsi behar nuen eta modu pizkan mingarrian erakusten dut. Mingarrian niretzat, Osea, como, ez dakit pasatu nahi zen, baina nik uste dut horrela garbi galditzen da. Logikoa da. Ez dut esan nahi normala denik, logikoa. Orduan, bai, ematen diot garapen hori eta bueno, horrela bukatzen du, ez? Ara, zer da normala? Hori da bestea. Eta liburu bat idazten hasita, lizentzia horiek hartuko ditut. Bai, zorionez, Zorionez, errealitatea bihurritzeko eta irakurle moduen bueno, pelikula hori montatzeko, ez da? Hori da. Batzuk oso pelikula dira? Dinot, ikusten da, trama hori gertatzen ari dena? Bai, egia esan, burua pizka zinetikoa daukat. Asko gustatzen zait zinea eta, bueno, seriak eta barrez da, irudien mundua eta orduan bai saiatzen naiz transmititzea dena ikusten dudana, are gehiago usaintzen dudana, o suabea dan edo latza, gustatzen zait hori dana transmititzea, eta bai, bestalde ere akzioa egotea, nire liburu guztietan uste dut akzio desiente daula, eta niri asko gustatzen zait. Eta grosarik eta derri ipuinak sortzea, ipuin oso zalia nahi ni. Generoak berakusten duen guztiarekin elipsi asko dagoelako hemen, naiz eta maiera bat izan zeuk imaginatu behar duzu zer datorren zer egon den eta ederra. Azalabe berezia, margotu egiten zu, errate? Bai. Bueno, margotu, pinte egiten dut, baina noiz edo noiz. Bolada batzuetan bai dedikatu diot gehiago, benetan gustatzen zait asko, margotzea, normalean olioarekin margotzen dut, baina ez da idaztea bezala. Gustatzen zait, bai, eta egiten dut aldudanean. Idatzi aldiz egin behar dut nahi ez dudanean be. Osea, ja ateratzen zait eta ja hori da nire kanporatzeko euskarria. Zeure margolan baten zatitxu edalako nau. Hori da, aterata, eta hori egin zuten lana egia esan argitaletxekoa da, beraiek egin zuten hartu txori hori, beste gauza batzuk ditu margotuta inguruan, baina hartu motibo hori eta horri pini zuten bai. Guadalupe Netelen La hija única kontatzen digu 3 protagonistaren bitartez amatasuna nolakoa izan daitekeen, ama ez izateko erabakia ere bai, gaixorik jaio zaion eta esperantzarik ez daukan haur batekin bizi beharko duen ama bat, eta guztiz gain hartuta dagoen beste ama bat, ez? Beraz, amatasunaren inguruan hausnarketa interesgarria eskaintzen digu, nahiko narratiba sinplean idatzita dago eta beraz erraz irakurtzen da, baina mamia duen liburua da, bai esan bezala amatasunari buruz, laguntasunari buruz eta ahizpatasunari buruz ere. Nire liburu favoritoetako bat Salterren Años Luz da, ez? Eta ez da tematika berdina, baina bai antzekotasuna dauka adibidez Revolutionary Road jatezen liburuarekin. Eta adibidez, bigarren hau zinemara eramana izan da, eta bueno, Aprilen pertsonaia denok ezagutzen dugu. Baina niri gustatuko litzaidake Años Luzeko Nedrarentzat ere uste dudalako merezi duela April edo tamainako pertsonai baten lekua zinean adibidez. Egingo nion pelikula bat. Xabier Montoyaren hondamendia aipatuko nuke, ipuin bilduma bat da, eta jakin behar da Xabier Montoya biziki maite dudala. Eta preseski,
Ondamendia liburua iduritzen zait, hainbatean Xabier Montoiak idatzi duen azken liburua baita, nahiz eta geroztik beste bi kaleratu dituen Hitzontzia eta Taxiak ez dira inon gelditzen, ongi gogoratzen naiz. Baina iduritzen zait, Xabier Montoiak azken aldikotz idatzi duela, edo Xabier Montoiaren literatura nik maite duena, liburu horrekin bukatzen dela, ezagite, oso berezia egiten baitzait eta ipuin bilduma horretan den azken ipuina zinez zoragarria baitzait. Hor, ez dut spoilatu nahi edo, baina zinez azken ipuin honek badu kritika zorrotza, bai Euskaldunai buruz, bai abertzalei buruz, eta irakurketa honetatik atera nintzen zinez loriaturik. Berriz utxetik astea gogorra da, eta ez da erran beharrik, baina bizirik sentiarazten zaitu aldi berean. Xede bat ematen dizu, egunero jaikitzeko arrazoi bat. Gutxi iruditzen zaizu? Utsuberekin, arrate esan duzu, laguntza handia izan dela. Utsuberena liburuaren, azken emaitza horretan. Bai, antolamendua. Noraino sartzen da editore bat, idazle baten lanien? Galdera hona da, nik uste idazleen arabera, eta lanaren arabera. Batzutan ja dago oso aurreratuta lana, bidaltzen dizkizuten eskuizkriboak daude ja oso aurreratuta, eta beste batzuek bidaltzen dute hasierako ideia horrekin, eta gauza batzuk ja idatzita, baina ez oso argi nondik jo nahi duten, eta orduan bai hor eskua sartzen dudalanik, kasu honetan, baina kontu handiz ibili behar duzu, eta hasteko behintzat jakin hori ez dela zure obra, hori idazlearen obra da, gainera normalen izaten da bihotzetik atera zaiona, eta errespetu handiz eta tentu handiz landu egin behar duzu, baina nik uste idazlearekin batera. Idazle bakoitza mundu bat izango da, bai? Bai, batzuek nahiago dute bakarrik lan egin, agian hasieran aholkutxoak eman, gutxi gora bera zeintzuk diren iradokizunak, eta horiek ja kontuan hartuta haiek lantzen dute, eta gero bidaltzen dute. Eta Arrateren kasuan izan da hasieratik, ez? Hautaketa egin genuenetik, lankidetza bere lana da, sorkuntza da berea eta liburua berea, baina hor gaude pixka bat, zakit, batzutan oso zaila da saltzea ze lan egiten dugun, baina nik irudikatzen dut, aur batek ematen ditunean lehenengo pausoak, nola zauden gutxi gora bera hor ondoan ez erortzeko, eta nik uste hori dela, ez? Zuek nabaritzea hor gaudela ondoan. Psikologia handiarekin, leunki baino nirmoki ere bai, orduan bereziki ja ipuin batzuk kanpora junztirenean, nora jundira ipuin hau zergatik, en fin, baina pentsatu nun, ikusi nuen garbi, eta bai, egia esan kriterio oso onarekin, esan zuen hau bai, hau ez, Claro, laguntzeko dalako. Bai, hori da. Baina laguntza eskertzen da. Egile moduen be bai, usuek esaten zuena, Karo, ze puntutaraino nire lana ipuin hau ez. Ez, baina berak badaki aholkuak ematen, gainera literatura asko dakienez, oso iritzi errespetagarria dauka, eta nietzat behintzat oso lagungarria. Berrikazketa bat egon da? Liburuan hasierako ideiatik kaleratu den... Ipuin batzuk bai landu ditu, beste batzuk ja zeuden nahiko bukatuta eta pintzela batzuk eman dizkiozu, baina oso gutxi, eta batzuk bai egin ditu hasieratik. Ideia bai zeon, baina sortu. Lehenengo bilera horretan ezakit gogoratzen duzun, baina lau joan ziren kanpora, direktamente. Nik uste dut hartu duela sustoa, hartu zuela momentu horretan sustoa, baina ez oso atsegina izan zen, euki genuen dialogo hori. Oso zuzena, ere bai. Eta esan nionean lau horiek, hiru, eta laugarrena izan zen pixka bat moldatu behar zenuela. Nire ikuspegitik, hasieran oso ongi hartu zuen eta jarri zen lanean, eta nik uste oso gustora egon zara, ez dakit nola izan den. Bai. Elkarrizketak hasten ziren ipuinekin, bukatzen ziren, irakurri duzu
azkenekoa ez dakin horrena, eta bueno, azkenian literaturaz ere asko hitz egin dugu, joko literarioan inguruan ibili gara denbora guztian, eta ia esan, nik uste dut aberasgarria izan da behintzat niretzat, eta bueno, beti ikasten da, eta... Unibertsitatea eta amaituta gero, Iñigok eta Fernandok denda irekitza erabaki zuten. Eta bi arrazoi egon ziren honen atzetik. Izan zirela haien afizioak, zirela komikiak eta jokoak, eta gero lan baten beharra. Eta Santutzun ireki zuten denda txikitxo bat, eta pizkanaka hau handitzen izan zen, eta azkenean Bilboko erdira aldatu zuten haren kokapena, eta modu berean bi pertsonekin hasi eta gaur egun 10 langile lan egiten dugu hemen. Ez dago misterio askorik. Aukera zabala daukagu, arreta pertsonalizazioa eta azkarra ematen dugu, eta gero saiatzen gara besoak hemen atsegin sentitzea. Modu berean ez dugu arreta jarrik bakarrik komiki genero bakar batean, baizik eta guztiekin lan egiten dugu, eta hemen lan egiten dugu bai basta edo bestean espezialitatuak gara. Eta hemen datozen pertsonek askotan benetako jakinduria dute haien hobien inguruan, eta horregatik benetan saltzen ari garen produktua ezagutzu behar dugu. Badaude asko, gehien salduen artean agertzen direnak hilabetero, eta, bueno, generoaren arabera salmenta neurriak desberdinak dira. Adibidez, novela grafikoan Pakorrokaren izenburuak asko saltzen dira, batzuk izan dira euskeran argitaratuak, adibidez Surcos de la Far edota Regreso del Edén, eta badaude ere klasiko batzuk asko saltzen direla, Maus, Persepolis. Gero mangan, orain izan du boom izugarri handia, eta gehien salduenak dira Tokyo Revengers, Spy Family, edota zenbait urte dituztenak, One Piece, Naruto, Dragon Ball, eta gero komiki amerikarrean, hemen ikusi alde da, batez ere superheroiak dira errege, bai Marvelenak, bai DC-renak direla Superman, Batman, eta horrelakoak. Hilabetero erabakitzen dugu guztion artean gustatu zaigun komiki bat, eta orain maiatzaren amaieran atera dena da hau, La Guerra de los Mundosena. Haren sortzaileak dira Santiago García eta Javier Olivares, eta zientzia fikzioaren literaturaren klasikoa berbizitatzen du, baina detaile nahiko handia aldatuz. Eta da, inbazioa Marten egiten dela, ez gure munduan. Eta neure aldetik gomendatuko nuke hau, ze manga maitatzen dut, eta hau duela urte batzuk atera zen, eta neska magikoen generoa buruz hitz egiten du, baina modu asko zilonagoan eta haren alde txarrean sakonduz. Galdera, erantzunik ez daukan galdera hori, zer behar du? Liburu batek, editorea nor izan dere aldatuko dalako hau guztia, ereinen orain zeu usue, belaunaldi berria, emakume ikuspuntua, gaztie, zer behar du liburu batek zuretzat? Irizpideak aldatzen dira, ze nik proposatzen ditudanak dira nireak, eta agian beste batek, beste editore batek, beste batzuk izango ditu, eta agian lanketa izango da desberdina, ez? Kasu honetan, nik ditut referentzia batzuk, irakurri ditudan liburuak eta gustoko ditudanak gomendatzen ditut, irakurri hau, agian zure tonua honen parekoa da, berdintxua, eta agian hemendik hartzen alduzu ideiaren bat. Nik uste, eta nik behintzat egiten dudan lanketa da,
hasieran ikusi zer den proposatzen duena idazle batek. Nik segituan ikusi nizun tonu ilun hori eta nola bihurritzen, zuk esan duzu, bihurritzen zenuen egunerokotasunean ematen alden zerbait, ez, estena bat. Eta uste dut hasieran komentatu genituela referentziak, ez? Komentatu genuen Carver, Samantha Schweblin, eta horiek irakurri zituen, hori da. Eta hemengo idazleak ere bai. Ipuingile oso ona daude hemen, lehen komentatzen genuen ere bai, eta horien inguruan ere bai komentatu genuen, eta are gehiago berriro irakurri genituen gauza batzuk, eta bai. Oso ados nau, ipuin liburu zoragarria dauz Euskal Herrian azken urtietan, eta azken urte luzietan esango nuke, orduan zer behar du liburu batek, ez berdina izateko, ja eginda dagoelako, eta euskaraz kalitate handiz eginda daudelako ipuin liburu asko, zer ikusi zenion liburuari? Maltzurkeri puntu hori idazterakoan, eta gero oso estilo zuzena zeukala. Ez dut inongo arazorik irudiekin eta metaforekin, baina iruditzen zitzaidan oso estilo zuzena eta oso erraz sartzen zela. Hala ere, momentu batzuetan ikusten nuen, adibidez amaierak, ez? Komentatu genuen. Hori da, azken ipuin hori sortu zuen, ez ere zertik, esan nahi dut, mersi eman ipuin hori. Hori da, eta hori, planteatu zuenean ideia, eta gutxi gora behera eman zenidat dena idatzita, ikusi nuen amaiera hori ez zela ipuin horrena, eta esan nion. Baina zuk hau irakurrita ez duzu hau ikusten, eta irakurri zuen berriz, eta esan zuen, ostia, eske hau etzen amaiera, eta egin zion, berak pentsatu zuen amaiera, eta nik ere pentsatu nuena hasieratik, eta, Iner Salemek berari gertatutako benetako historia kontatzen du. Pertsonai nagusienetariko bat Azat Xero da. Baina beste pertsonei batzuk ere badaude. Bere lehengusua Xeto, Osaba Rasul, lagun batzuk eta beste familiako kide batzuk. Azatek eta bere familiak herritik alde egin behar dute. Atzerritarrak hegazkinekin herria bombardatzen hasi dira, eta ez dira bitala dena suntsitu ikusi arte geldituko. Oso liburu eta historio gogorra da, baina bizitza hori oso zaila da. Izan ere, azkenean dena ongi bukatzen da Azat eta bere familiarentzat. Animatu eta ez galdu liburua eskuratzeko aukera. Zeuri, Uxue, zer gustatzen zaizu irakurle moduen? Galdera egingo dizut eta esaten zabiltzena, ipuinek eta ordenatzen egon garanien, a priori, zure lan oso polita dela, ematen du. Izango ditu bere argilunak, zure lanetik ederrena zer da, Uxue, eta zeuk zer irakurtzen irakurle moduen? Ederrenan ikuste dut dela idazlearekin lan egiten duzunean. Dialogo hori da berazgarria niretzat. Nik esaten dut eta esaten diet beti horizontala izatea nahi dela gure lana. Beti entzungo ditu dela haiek esaten diatena, agian euren lana da, orduan eske gertatu zitzaigun ipuin batekin, ez nik bat ez nuen argi ikusten, baina berak argudiatu zidan, zergaitik nahi zuela horre egotea, eta aurkitu genuen zirrikituren bat, ez? Eta azkenean hori jarri genuen bilduman. Eta nik uste hori dela, pixka eta harremana idazleekin. Zuk esan duzu asko ikasten duzula, baina nik ere asko ikasten dut idazleekin, eta harreman hori sortuz eta dialogo horrekin. Eta niretzat garrantzitsuena edo bintzat atentzioa ez dakit. Lanetik kanpo zer irakurri ezin eskuela, baina. Hasierek ematen didaten niri, ez dakite, hasiera on batek. Harrapatzen zaitu. Bai, bana izali bai. Hor nik uste ikusten dela asmoa, idazlearen asmoa. Nora eramango gaituen, izan daiteke deskribapen bat, edo irudi bat, edo pertsonaia batek hitz egiten duenean, eske badakizu hor, ez dakizu zer gertatuko den, baina asmo hori ongi irudikatzen duenak behintzat harrapatzeko boleto handiak ditu. Eta niretzat hasierek daukate. Eta niretzat aldiz, barkatu, literatura hitz egitea eta hainbeste dakien norbaitekin ez da erresa. Eta gainera, zure obran hainbeste sartzen den pertsona batekin, ez da? Esatu zu jo, Zagutzen du perfectamente, kontatu nahi nuena, esan nahi nuena, eta ze puntutaraino iritsi nahi zen hori kontatzera ala ez, ez?
hori ez da erraixa, aurkitzea, eta bueno, argitaletxean aurkitzen dugu, eta hori da oasi bat. Ama kazetaria duten bi anai arrebek maiz etxez aldatzen dute. Mosku dute hurrengo bizilekua. Bertan daudela, abentura arriskutsuei eta misteriozko gertakizunei aurre egin beharko diete. Hitzek paperean duten espezialtasunarekin jolastuz, mundu konektatuaz eginiko hausnarketa. Lizar Begoñak botanika baliabide estilistikoa izan du bigarren poesia liburu honetan. Amatasuna ulertzeko hainbat modu daudela erakutsi nahi du Amez narrazio liburuak. Gizarteak goraipatzen duen ama ona ereduari buruzko hausnarketa bat egitea du helburu. Fikzioak definitzen hau, zentzu batian, nire historian beti fikzioa egondalako. Niretzako oso importantea da, beharrezkoa da, hain zuzen ere, eta are gehiago esango nuke, denok behar dugu. Fikzioa toki guztietan dago, nire ustez. Kobazuloetatik gure ordenagailuetara. Fikzioa politikan dago, zientzian dago, mitoetan egonda, erlijioetan, elkarri kontatzen dizkiogun kontuetan, gure oroitzapenetan ere bai, are gehiago, gure sentimenduetan. Orduan, fikzioa nolabait definitzen gaitu pertsona moduan. Pertsona gara fikzioari esker nolabait. Hala ere, literatura sari ginen eta naiz eta fikzioa ere zinean eta beste euskarri batzuetan egon eta literaturaz hitz egin behar dut, nik horretan aritzen naiz, ezta. Eta zentzu horretan niretzat sortzea, fikzioa sortzea zirraragarria da, hunkigarria ere bai, batzuetan zaila, baina behin horretan sartuta ezin zara eskapo egin. Ni bakarrik pentsatzen dut, gustatuko litzaidake denbora eta energia nahikoa edukitzea irakurleekin jarraitzeko komunikatzen eta beraiei transmititzen bizitzenik ikusten dudan moduan mintzat, ez? Eta, hain zuzen ere, gustatuko litzaidake nola ez, liburuak idazten jarraitu.